soka, gatza, ura. Leire Bilbaoren berbak sokan datoz, iragan urrun batetik deika. Mugarik gabeko denbora, jo mugan. Han zeuden, xomorroak eta piztiak mintzo zirenean ere. Osaba intsumisoak pikondo adarretara biltzen zirenean, gerrak ez duela izenik oihukatzen. Han daude, umontziak betetzean, bularrak pustean, sabelak lehertzean, aluak irekitzean, odolez, izerdiz, esnez. Soka gazia da, eta trinkoa, eta zuzena. Bertan txirikordatuta datozen berbak ere, halakoxeak direlako, gaziak, trinkoak, zuzenak, eta guztiak. Leire Bilbaoren mintzoak igerian egiten duelako. Zuaitzetik errekara, errekatik etxera, etxetik plazara, plazatik mundura, mundutik arimara, eta buelta. Azalak, zakatzak eta eskatak kide. Oiana eta basoa ezagutzen ditu. Baina estarrira itxatxita daramatza, esku lehorren ukitu garratza, irrati telefonoak, aita arrantzaleak eta katuka behe gainari distira ateratzen dieten amak. Marea gora, marea bera, ibiliarren. Berarentzat ere oso goiz izan zen berandu. Andre Argien esanak dakartza itxatxita amantalean. Estoldetatik iragaten denean, igerian jarraitzeko, izkera berriak jo mugan. Leire Bilbaoren ahotsa egunero desegiten da. Eta egunero berregiten. Lur zaharra odolez ustu, barrun beta guzti, berriz ernaltzeko. Marru egiten du. Oihu egiten du. Ulu egiten du. Basa maite du. Basoa eta oiana erdibana. Eta zuaitz egiten da. Gorputz enbor, biriki adar, sahats. Moko txikien txioak aldarrikatzen ditu. Moko txikiak handien pare. Hala ere, komunean galtzen da batzuetan, baineran olagarrua aurkitu duelako edo gaua balkoian, edo oiana hirian, edota euli bat bihotzean. Arrazoi berarengatik ibiltzen da errotondetan bueltaka. Armairu barruan ipuinak irakurtzen geratzen ez denean, jakina. Behin, doministriku jaunarekin topo egin zuen eta musua ematen erakutsi zion. Pa! Musua, bai. Bai berari, bai pailazo izan gura duen edonori. Bizi dantzan bukatu zuten guztiek, hau da, bizirik dantzan, txiki, ertain eta handi, pailazo eta guzti. Leire Bilbaok, autobuseko kristaletan usten ditu mezuak atertutakoan norbaitek irakur ditzan. Egunari mudak aldatu bostean. Ahots arnastua baita berea. Ahots arnastua, gozetua,
egarritua, eta hats egiten du. Soseguaren arrantzan, labadorak jarri eta izarak eskegi bitartean. Leire Bilbaoren poetika, etxean igeri egitea bezala da. Sokari lotuta dator, baina gatzetan egiten du aztarka. Nola izan Andre, nola izan ama, nola izan eme, ur izateari utzi gabe. Eskerrik asko bertaratzearren, eskerrik asko Jose Luis eta Yolanda eta baita zuei ere. Etxeko urak, amatasunetik idatzitako poema liburu bada. Jaio aurretik urek eusten eta eutsi gintuztelako. Denok daukagulako ama hizkuntza bat. Denok garelako erabat ezagutuko ez dugun ama baten seme alabak. Ama harriak, ama izarak, ama leioak, ama izarrak, ama aingurak, ama begiak, ama zakatzak, ama ogiak, ama baratzak, ama ahotsak, ama koiarak, ama laiotzak, ama basoak, ama ariak, ama usoak, ama zauriak, ama oharrak, ama oiuak, ama aiztoak, ama maiuak, ama labeak, ama masailak, ama ateak, ama miraiak. Ama arraina bezain, ama zuaitza bezain, ama txoria neu ere. Denok gara, erabat ezagutuko ez dugun, ama baten seme alabak. Erditu orduko denbora asko ematen nuen igerilekuan. Bapatean bakarrik nago igerilekuan. Tintaren lodiera duen putzu honen tempoa da orain nirea. Ez ondoratzetik eusten didana, ez nauena zutiarazten ordea. Erdoietan igeri doan ugaltze makina naiz, beso oin eta gogoaren beruna. Hiru bezakada eta ahokada laburra. Sudurra urperatzen dut zakuan miotikoan, begiak atzerantz zabalik, kloroak bezain beste erretzen hau ursorroak, aresek beste babesten. Hiru bezakada eta ahokada laburra. Barrurantz noa,
Nirea da urloie hauen ardura, ilargi betearen zain dagoen anfibioarena. Elkarri begira, nire azalaren azal, nire zainen zain, nire eskaten eskata. Hiru bezakada eta ahokada laburra. Nitik pentsatzeari ustean, baino ez naiz naretzen. Ohartzean, nire edapen hau ez naizela ni. Eta askeago egin dut igeri, une batez. Imaginatu arrainontzi bat, kristalezko bat, eta bapatean bere denbora heldu eta sartatu egiten dela. Gaineska dagoen urontzia banintz bezala hautsi nintzen. Eta ospitaleko gela urez betetzen eta betetzen. Eskafandra bat ekarri zidaten, bonbona eta aletak. Urpean arnasa hartzen ikasi behar duzu. Eskatazar batzuk nituen gordeta, umea neu nintzenekoak, ez ahasteko, itsasoari beldurra kentzeko, bizkarrean kolpeleun batez, haitzetatik uretara bota ninduten hartaz. Begiak zarratu nituen, orduko hartan legetxe, eta zabaltzean, ozeano berri batek irentsia nindukan. Nori etzaio gorputza inarrosten ura arnastean. Egarri berri horrek esnatzen hau orain gauero. Itsasoz betetako edalontzi bat, ohe ondoan. Eta ama horrek utzi dio igerilekuetan igeri egiteari, arrainontzia ere hautsi da, hor dago arrain hori, eta hor dator lehenengo edozkitzea. Lehen edozkitzean, pago bat ernatu zitzaidan bularrean, atzamarretan urkiak zabaldu, bihotzean ereinotza. Orain, baso batek zeharkatzen dit bizkarrezurra, bidaide eta lapurrak, xuxurlak eta beldurrak
dabiltzan basoa. Erastun berriek jantzi didate enborra, hau da, bizi naizen zirkulua, zedarritzen hauen eremua. Ustegabeko lekuetara hegaldatu dira nire adarrak, lurjabetu sustraiak eta hala ere badaki nire zurtoinak, noizbait erauzi egingo dutena. Edatzen eta askatzen naiz, zahatxa bezala lurrerantz, makurtzen bizitzaren aurrean. Zure jaiotzak zuaitz bat merezi zuen. Ez naiz aizkoraren beldur. Bestelako izuek zuaiztu naute. Horbela ari du. Ez dakigu munduan zenbat bihotzari diren taupaka momentu honetan. Dakigun bakarra da dokumentu batean zenbaki bat ematen duten hori dela pertsona. Agiri bat nahikoa da jaiotza bat egiaztatzeko. Nola bildu paper batean desiren antura, ideien gatzapena, gaitzen soldura. Nola ziurta dezake horri batek, maitasunaren eztanda, hormonen dantza, loaren austura. Mundua aldatzeko, jaiotzeko modua aldatu behar da. Badira isiltzen diren oihuak eta kanpora egiten direna kalean beste batzuk barrura. Nik animaliak bezala batzutan marru egiten dut. Marru egiten dut. Basoa bezala gauean, ilun eta zabalik, estalitako egia honengatik nire aluaren sumenditik marru. Ematera, sortzera, askatzera bultzatzen hauen indar honekin, marru. Nekeagatik eroritako bularrotatik edaten duten bitartean marru. Bakarrik erditu ziren andreekin, eskatu gabeko umeak maitatzera behartuak. Etxeari kateatutako sakurrak nola marru. Nire amatasuna sedimentatuz doala egiten dut marru. Ama izateaz damutu zaretenokin, izan nahi ez duzuenokin, mendeen pixua daraman harria zilborrean jiraka marru egiten dut. Munduan aur minetan ari zaretenokin, desiratzera behartu zaituztenokin marru. 100 urtetan gelditu gabe errekan garbitzen eta 100 urtetan zuen gorputzak goldatzen,
eta ehunka urtetan zuen azalak josten mututu zaretenokin, marru egiten dut. Glotiza itxi eta zabaldu, nire ahoan jotzen den ari den orkesta honekin, marru egiten dut. Oharkabean, lotura horri eusten dion kate begia, bihurtu naizela ohartzean. Amamak agintzen zidalako joaten nintzen ni Elizara Domeketan, eta ez dakit errezatzen zerbait ikasi nuen, baina errezu feminista bat egin dut. Nik uste dut nire amamari gustatuko zitzaiola. Ama gurea lurrean zarena, egur zarraren modura mintzo da nire ahoa. Belarra hasi zait mihian, azala erein dut landa eremua balitz bezala, eta mitxoletak jaio zaizkit hankartean. Ama gurea lurrean zarena, euri zerrekaz eta zalantzaz eginanago. Sudurzuloak zabaldu ditut itsasoa arnazteko, osorik irentsi eta ondoa ikusteko, eta arrainak jaio zaizkit zabelean. Ama gurea lurrean zarena, izotz izpitan hautsi zaizkit begiak, airea besarkatzen aritu naiz, txingorrak, biluzik jo nau, eta tximistak jaio zaizkit, oharkabean. Ama gurea lurrean zarena, ez nazazu libraten talditik, egin bedi gure reinua, esan bedi gure izena, lurrean bezala, hodei guztien gainean. Haurdunaldiko minak ez bada, hileroko minak sendatzeko, entzun izan dut, eta ez naiz bakarra, edabe magikoak oparitzen zirela. Generazioz, generazio, belaunaldiz, belaunaldi. Orain ulertuko duzu. Lehen semeaz erditu nintzenean, botila bat oparitu zidan amaginarrebak, Gran Vino Sanson. Bere amaginarrebak erregalatu zion berbera. Egon gelan, kristalarentzako armairuan 30 urte eta gehiago gordeta izan zuena. Hasieran ez nuen mezua ondo ulertu. Ezagutu ez nuen 6 seme alabaren amandrea asmatzen nuen baserrian.
lan egun gogor baten ostean, suaren ondoan, barrua berotzen. Ongi etorri hemen erreinura, hemen naukazu behar nauzunerako. Esan nahi ote zidan, bizitzak berak emango zidala zer edana, ardo goxoa bezain bero, estarrian bera, hitzak, oihuak, haieneak, lurruntzeko. Vino rancio, viejo, aromatizado, preparado especialmente para Bodegas de la Victoria S.A. Botillan pilatutako hautsetan utzi nuen ama izan osteko lehen atzmarka. Umeekin txikitako eta astutako jolasak berreskuratzen ditu batek. Nire magalean sukaldeko artaziak ditut. Beste norbaiten eskua balira bezala zabal-zabalik. Tamaina berekoak dira, ez dudan zorroztasunez mosten duten altzairuzko atzamarrak eta kamustutako nire beste hauek. Arri, horri, josten eta jolasten hasi dira, itxi zabaldu itxi, urruneko ezagun bi nire ama eskuak. Oroitzen aldute zenbat azal, zenbat horri ukitu duten, zenbat aire moztu. Arri, horri, ibaiadarrak ditut orain nire esku aurrean, meandroak, putzuak, desertuak, padurak, arri horri konstelazioak, zeruaren tolesturak, adabakiak, junturak, arri horri sukalde zarren usaina, oiasko azalak, arrain ezurrak, arri horri txerak, desioak, damuak, beldurrak. Arri horri hartaziek zauritu dute horria, eta atzamarrekin batera erori zaizkit nire desioen zerrendak. Gure etxean beti egon dira bi hartazi mota, bat aria edo horria mozteko eta bestea arraina garbitzeko, eskataz zikinduta geratzen den hori. Eta sukaldean, hainbeste denpora ematen dugu, kasu honetan arraina garbitzen. Legatza zabaldu dut erdi-erditik, zer garbitua duen ikusteko. Amua dauka oraindik aho muturrean. Eskatak kentzen hasi naiz, itsasoak lehortutako malko horiek, eta orduan agertu dira,
birramama, amama eta ama nire sukaldean. Beltzez jantzita bi nagusienak, gerria fintzen zion, soineko berde loratuarekin ama. Nork esango zukeen bi umeren ama izango zinena, hasi da mama. Erretilu barrura zeharka begira. Badakizu, erantzun diot, zeuk esaten zenuen, umeak pentsatu gabe ekarri behar zirela. Ekarri eta kendu, gehitu du birramamak. Orduan olioa zabaldu dut azpilean, berakatza xeatzen hasi naiz. Gerra garaian, pase librea eman zion honek zure aititari. Elkarri eman genion, iardetxi dio besteak. Isiltasuna, osagai berri bihurtu da, plater eta edalontzi artean. Honetarako etorri zarete nire eskaratzera? Zu ez zaitez hainbeste kexatu. Oraindik odola hilero datorkizu eta bisitan. Gainera ez zara gure aldean hain ezberdina. Eta orduan, euren soslaiari begira geratu naiz. Sudurraren bihurdurari ertz lausotuei. Begiak itxi eta arraspa jarraitu dut aiztoarekin. Sukaldeko oholean neure azaleko eskatak. Labea piztera joan naizenerako, desagertuak ziren 3 andreak. Amua kentzen saiatu naiz. Galdera marka zorrotzegia. Xomorro batzuei buruz hitz egingo dizuet orain, ez dakit nik garai baten obsesionatu egin nintzen, gabeko orduetan batez ere komunera zartu argia piztu eta han agertzen ziren. Zillar arrainak, lepisma sakarina, edo pececillos de plata ere esaten zaie erderaz. Aspaldi ez nuela haietako batekin topo egiten. Tiradera zabaldu eta begiz jo nuen. Ezetasunak hartutako lekuak maite omen dituzte. Bainugelak, armairuak, liburu zaharrak. Neronek ere eskutatzeko maite ditudan berak. Iez egin zidan bizkor bere txikian, eta hasi nintzen neure soroan gainerako kaxoi guztiak zabaltzen. Urpeko maskara jantzi, oxigenoa eta arpoia hartu eta ekin nion miaketari. Zabor ondo hartan ene ondasun guztiak, eta zilar arrainen saldoa anabasan igeri, diztira eginez, nire utzikinen ardora. Siniz berani, ondakin haietatik izaki bizidunik ugalduko etzelakoan. Berriz biztaratu zirenean, etxeko txapinarekin zapaldu nituen. Nire loiak, ur sakonetan arastu nituen ustean, izpiluari irribarre bat eskaini nion. Urazaleratzen denak,
arnasa hartzen duen uneko atsegin aurpegiz. Eta orduantxe barrundatu nuen berriro zilar arrain parea, ointetatik ernetzen, kume sortu berriak, bezain txiki eta irristakor, bakoitza bere bidean. Ez dakit zer pasatzen da, baina ume txikiak ditugunean badirudi labadoraz aparte eskuz garbitu behar direla arropa berezi batzuk. Eta denpora pasatzen dugula hor palankana batean ura bota, txinbo, xaboia, leungarria eta umeen arropa eskuz garbitzen. Kamiseta bat hartu nuen eta etiketari begira jarri nintzaion. Eta poema hau atera zen. Etiketak hala dio. Eguneko egun kotoia, garbitu bereizirik, ez erabili lehorgailurik, ez lixatu. Made in Bangladesh. Eskuetan dauzkat palankana, txinbo, xaboia, leungarria eta umeen arropa. Maukak jaso eta uretan sartu ditut eskuak. Bitx zuriaren miraz eragin eta eragin eskuak nazaitu eta nazaitu, arropa marruskatzen eta marruskatzen aritu naiz. Ukondoa konketan ondoratuta burbuiak sortu eta puskatuz, saiatu naiz. Besoak ur gero eta ilunagotik ateratzen. Nolabaiteko hipnosi horretatik askatzen. Eta orduan egin didate gainez. Bular zudur begi zuloetatik, tintaz zikinduriko errekek. Zuge beltz pozoitsuak, barrutik hausten ari den, etxetik iez. Kea, hautsa, porlana, goitik bera amiltzen. Emakume baten bi esku ziren, bestaldetik tiraka nituenak. Erropa garbituta gero eskegitzea tokatzen da.
beste kontu domestiko bat gehiago. Eta patiora atera eta denbora horretan zer pentsatu ematen du batzutan. Izarak eskegi ditut, barruko patiora begira dagoen leihopean. Gure etxe ontziaren bela maiztuak dira izarak. Baina lau hormaren artean ez dago hodei ertzik. Izara zuriak dantzan begien aurrean. Inoiz ezagutuko ez ditudan tokiak datozkit, sahats negartien gerizpea, eta xaboi usainak aspaldiko erreka dakar, ustekabean harribi eskuetan. Aurreko lehioko bizilaguna antzeman dut, beso bularrak ezetokira antza aurreratzen, tentuz dabil. Ari batean dago bizitza. Emari honetara ez erortzeko keinua da. Ezagun dut. Kontu zibili beharra dago. Desioek zerbait badakite, bultza egiten da. Haren bular marduletan hiltzatu zait begira da. Eskuak latxarrian nola alaxe igurzten dute elkar. Eta orduan ikusi nau. Hemen biltzen gara orain, menderik mende moldaturiko erreka honetan. Hemen biltzen ditugu maukak, arropak eta begiradak. Patio honetan lehortzen ditugu esan ezin ditugunak. Hemen itotzen gure aurren garrasiak. Amaitzen joateko bi poema labur, dena azten da leku batean eta denak urak bezala bueltaka baitabil. Dena hasi zen odolaren barruan. Ez genuen irudikatu ez igurikatu, norbere jaiotzarekin moduan. Badira, nola egin jakin gabe, egiten hasten garen gauzak. Gidatu, hizkuntza berri bat hitz egin edo umeak hasi. Edan dugun urak egarritu gaitu, gure sainetan gora doa. Dena hasi zen, dena amaituko den moduan. Eskerrik asko berriz ere etortzearren, hauek ziren nire etxeko urak eta azken finean denok gatozelako, denok edaten dugulako ur batzuetatik eta iturburu horretatik garena ere. Azken poema zuei eskerrak emateko.
nire baitako amez erditu naiz. Baimenik eskatu gabe jaio dira. Neuk ere oiukatu nuen 7 haizetara. Ez naiz nire ama bezalakoa izango, ez naiz nire ama bezalakoa izango. Baina ama izatea, beste amak imitatzea da. Emakumeen historiaren iturburuak nire esne bularretan. Eta hemen nago, semearen sehaska egaldatzen. Hala egiten dugu animalia basatienok. Eskerrik asko. Txalo bat, Claudia Alduzini. Mila esker, Claudia. Zer eskerrik asko.